Beno, eta amaitzeko, gure hormirudiarekin, amaitzeko ni, behar bada, zuek, beharraren arabera, esploratu alduzue gauza gehiago, edo metodo gehiago elementuak txertatzeko hormirudian, jarriko dugu PowerPoint antzeko bat edo aurkezpen bat. Vale? Bueno, horretarako, zuzen ezin dugu txertatu, baina egingo duguna izango da berriro beste plataforma batean sartu eta hortik erabili. Kasu honetan izango da Slidesare, eta Slidesare bada baita ikusi dugu, edo ezagutzen duzue, bada leku bat partekatzeko batez ere aurkezpenak, baina dokumentuak eta barrekoak. Ni hemen sartu nez eta bilatu dut bat Barakaldokoa. Bilatu dut, hemen agertu dut los puentes de Barakaldo eta hori jokatuko dut. Dena den, guk egin aldugu PowerPoint bat edo Google aurkezpen bat, eta hori, sinatzen bagara horrian, Slidesaren egiten badugu kontu bat, hemen ezin dugu Google kontuarekin egin, baina egiten badugu kontu bat Slidesaren, gero igo alditugu gure PowerPoint, gure aurkezpenak, eta edozein lekutan txertatu. Venga, hori egingo dugu, erregistroa egiten horrian, orain ez dugu egingo, baina betikoa da. Seinatu horrian, erregistroa egin eta bar. Orain bakarrik erabiliko dugu bat, eginda dagoena. Ondo etortzen zaigu, aproposa eta erabiliko dugu. Orduan sakatuko dugu, gogoratu, bilatu dut Barakaldo. Sakatuko dugu gainean, nahi dugunaren gainean, eta hori betikoa, sare, enbez edo horrelakorik. Hemen agertzen da sare, eta hemen badaukagu enbez lehenengo linka. Sakatzen badugu eta kopiatzen badugu, kopiar, joaten bagara gure aurkezpenera, berriro egingo duguna izango da insertar eta otros, eta hemen kenduko dugu zegoena, itxatziko dugu berria, eta txertatu. Eta badaukagu baitare hor bertan gure PowerPoint aurkezpena edo beste batek egindakoa hartuta. Erreza da, hori behin eginda PowerPoint edo aurkezpena eta behin eginda erregistroa Slidesaren, hori izango dugu eta egingo dugu berdin. Bilatu kodea eta jazta. Bale, ikusiko dugu, hemen daukagu aurkezpena eta pasatu algara filmina guztiak ikusten hemendik bertatik. Eta berdin, haundia egin momentu batean eta hortik jarraitu egiten. Bueno, ikusten duzuenez, hormirudi batek ematen du aukera pilo bat egiteko. Batez ere, erabiltzen badugu beti enbez hori, edozein gauza txertatu alden edozein gauza, hemen bertan txertatu aldugu. Noski gero historia izango da, testua jarri ditugu leku guztietatik, testuak ematen ez badute, hori oso politak edo egin aldugu testu bat irudi moduan beste aplikazio batekin, testu bat irudi moduan eta gero txertatu hemen irudi moduan, gorde, testua irudi moduan eta hemen txertatu. Eta gero noski dana izango da antolamendua, nola ordenatu elementuak, erakargarria egiteko, polita egiteko eta erabilgarria egiteko. Baina ematen diguten aukera, horrelako hormirudiak, nahiko majuak dira, elementu desberdin pilo bat sartu ahal dugulako. Nire ustez erabilgarriak, guk aurkezpenak egiteko ikasleen txat, eta haiek egiteko lan bat entregatzeko. Gainera, gogoratu baitaren, jolastu aldugula pizka bat, hori, animazioekin, nola animatzen diren elementuak eta sagua jartzen dugunean gainean, eta horrelakorik. Orduan, eman aldiogu, bizitasun gehiago, hori, zeo zer egiten, adibidez hemen ampliatzen du, benga hori erabiliko dugu, jazta, raton enzima, eta sartzen denean, ateratzen denean, eman aldiogu bizitza, pizka bat, gehiago, horretan. Venga. Suposatzen da, zagua gainean jartzelakoan egin behar zuela, benga berriro ikusiko dugu zergaitik ez, hemen badaukagu, eta egingo dugu,
bada ez dut amaitu, gero egin dut entrada, venga, ampliar, edo pulso jarriko dugu, venga, eta orain bai, ikusiko dugu, ondo dagoen, begiratuko dugu, eta orain bai, mugitzen da. Hori, gehitu aldiegu animazio batzuk edo mugimendu batzuk, eta pizka bat erakargarriagoa egin edo politagoa.